Eko bata. Errezer batak guztatek asko gure. Haben bidu. Baina hiru dugu. Jakintzako beste bat hiru dugu. Aparte txusta izuekin pixatik. Gordeta horreko. Okupazio. Batakau. Batea sizistu betxan. Importantia. Amen! Laureko. Ocupación! Ocupación! Kulturak izan bidela herrikoie eta aterra eta sorkuntzak izan bidela libri eta egiz gara kulturiek herrikoi izan bideu, zer herrikoi ez bat ez da kulturi izango ez da. Besterik da kulturiek edo kultur ogideetan gabizenok aia doainik gerran bidun ez da. Hori beste kontu bada eta 10 minutun kabitzen ez da. Baina, egunen baten depositu gasolinak doainik betetan mazkiek, nire zine egiten dut doainik bingo dala gerra. Organizazio horiez, ditxarren honek orteko ez, oso politxo oso importanti izan da lutzako kilomenek ez da nire Patxo, etorriko zinak agotxa eta roiute, ostra, zemak ba etorri ba. Gratis da, loko da, zemak eguna etorriko nahi ba. Ez baina oso importanti iragi dutzako, osan itzako, sobre todo hemen ondarrun, Danielo, bideak gauza bat etxen dutela bai enkin gauri, azien ondarrun. Eta, guke ekarri dugu pitxo bat, etxaguz, bizkate honeaz festivalan roilua bizkat obra de arte bat etxaguz ez. Eta deitzen dago el arte efímero. Lehenengo momentan nilo plana gauzak eta antes lo que has dicho tú, que los cuadros son que empiezas a hacer una cosa y terminas en otra, la cocina también es eso. Empiezas en una cosa y no terminas en lo que quieres. La cocina y la bizkate hori dutzako eta gauza ikusten dugu gauzak, ni por ejemplo nina autodidakta, orduan, nik eskolak ez dakar, gauzazko ikusten dugu kalin ikustezu
idea bat, eta nire gustatzen azkarara hori idei neurean ekarti.